Martinez de Irujo eta Imar Olaizola egungo bi izar handienak eta Artola eta Altuna gazte gipuzkoarrak dira Donostia torneoko erakargarritasunik handiena. Aukera ikeragarri, atzo iuntzen jakin da azte esango epa, posta ikeragarri hartutela, ez da, hemen txiondon, Donostin, hainbeste aldeiz jogatuta entrenatu duen frontoien, kontrario bikainen kontra. Bi final aurreko eta finala izango ditu aurten torneoak. Lehen final aurrekoa abuztuak 26an jokatuko da Martinez de Irujo Zabaleta, Altuna hirugarrena, Merino bigarrenaren kontra. Guatzen naiz ondala urte gutxi, 3 urte, Irujo jokatzen zinunen finalak eta guatzen naiz, behar animatzen duten nitzela eta galtze bazun aserretuta duten nitzela eta koderiago gaimarzalek da, ni koderiago pikauta beti eta aserretuta eta oan debutatuta hilabetea partido jokatzea da. Urrengo egunean abuztuak 27an bigarren final aurrekoa Olaizola bigarrena Aretxabaleta, Artola eta Albisuren kontra. Debuten joko noinak orduan nahi bezain beste nio laundu, nik partido oso nahen honi, baina horrengo hasten partido bat egin biok. Finala abuztuak 29an, zuzenean Euskal Telebistan.